pentsatu dut, ta hauzkoran esan dut, amak malkotan bustirik, alaxe dela esan dit. Furgoneta baten pixua, hiru lagunek aldatua, eta haien besarkada beharrezkoa izan da. Joan zara lasainago eta ez nuke nahiago, hemen geratu bazina, bizi iraute haren mina. Norbaitek zaindu beharrak, okertzen zizkizun marrak, zaintzen bizi izan zara, ezin onartu kontrara. Zure azken begirada, orain ere buruan da, joan zara pozik nago, ordua zen taio. Azken hilea hau ez da izan zure onena. Lehen aldiz galdetu didazu izena, izan da azkena. Eta bazkari baten kanpora noala, esan eta jarraian agurtu zintudan nahi gabe, jakingo banu bezala, hilko zinela ni gabe, ta orain nire buruan da. Azken urte hauetan gezur pare bat esan dizkizut. Zure begiak piztearen aitzakiaz eskola
Nola zaindu elkar lore baten pare eta hor tensia more haiek ikusi gaituzte zartzen amona nire arrebak faltan hartzen zaitu hilerrian hortensiak landatu nahi ditu egunero igoko da ura egitera zure alboan eseri kontuak kontatzera berak ezin dizu kantu bat egin tanik hau nahi nizun kontatu zure ohean eseri ta ez da negarrez geratu
bazkaritan txakurrek ez dakiten nun jarri, zalantza aurpegiz eta urduri begiratzen diote elkarri, kaleko katuek haiei begira egoten zinen barandari, portuko txoriek ogi apurrez bete zenuen balkoiari. Ate aurretik pasatzean usaindu zeharkatzen dute, eta bestaldean zer falta den begiradaz galde digute. Noiz zabalduko diguzu lehen bezala atea, amona esnatu nahi dugu, ez alator bazkaltzera. Nola azaldu txakurrei ez zaudela, nola azaldu txakurrei ez zaudela, nola azaldu txakurrei ez zaudela, nola azaldu txakurrei. Zuhileta handik hiru bat astera beste dei bat jaso nuen, oraingoan kazen kontatu zidana ez nuen espero. Esan zidan ese bizirik dagoela, aurreko astean erekin bazkaldu zuela, gure etxe azpitik igaro zirela, oparirik ederrena, oparirik ederrena. Ba, hau ez da jo, hau mail janetik. Bai.
hartu zenun, zure hilkutxa itxaso ondoan. Ta etxean betiko utzi zenun, zigarro eta ardo usain bat. Eta olatuek zizelkatu zuten itzalak. Amona ito du zurrunbilo hartan biraka. Amonak ez daki nor zinen eta nor den bera. Gaur begaldetu dit, atzo egin zidan galdera. Zenbat urte dira, aitona errege nuela. Eta olatuek zizelkatu zuten itzalak. Amona ito du zurrunbilo hartan biraka. Ez du ezer astu, soilik nahaztu zaio dena. Zorotza daukagu, baina hori ez daki bera. Zaintzen bizi data, ezingo du egin atzera. Ez du sekula izan, bera bizitzeko aukera. Lore moreak ta